Gauza bat ere ikitziek, hori ja satisfazioa da. Eta eurek parte hartzen da benien, parte hartzi gure da benien, esatetzu nien, Igor, lagunduko zu zehozetan, eta emotetzazu nien tresna, adibidez, honek eurek margoztu badien, zati bat enborra eta beste zati batzuk eurek oporretan egon zinien, inorre esan behar izen barik, etorri zaikie hau eiken ez, nire etorri, da Igor, lagunduko zu, bale, etorri zaikie, hartu hemen brotxak eta danon artien margoztugu. Horrek beha eiken dau, proiektu ebera gauza txiki bat izin bizanetik gauza gehiago ikera, euren disfrute dago, ezta? Eta horre bai eiken dagoela, horre bai beteten dagoela benetan. Azkenien, jolas hauek, ume barik ez ditzik izango zer. Bueno, Igor, hemen gauz, zuri benetan azebete zaituen egitura batien. Kontastu zu apur bat, zelan sortu duzun eta segaitik dan izendan zure, pieza kutxune esan daigun. Bueno, azkenien, dana eiken gabizela, sortu zen bazan, leku bat, umien leku bat, etxetxo bat, ezta? Ni umie be hori guztiak etxoko bat, edo jolasteko, edo danak behar. Baina gero hasi nintzen eiken, eta orduen konturatzen askotan igual, eskulanak eiken dugunean ez gara konturatzen, naturako gauzak erabiltzen duz, baina nor arte, ezta? Gauza batzuk ezin duz, naturak beko limite bat deko. Eta horrekin jau proiektu honek, gauza bat izin bizana beste bat izatea. Eta materialak, bertako materialak erabildu duzuna ez, inguruko material horren ikestie, ezta? Ze sasotan moztu bidan, zelan bierran bidan, eta horrekin jau, azkenean ikestarazten zu naturaekin lanik.